Orain bai, jokua ondo dagoela, soinua ere bai, esango nuke. Eta listo. Listo. Vale. Tokio pasata dago. Vale, nere tea ere prest. Blunders. A ver. Mr. Blunder. Den aurkituko duzulakoan. Zesan du? Lost World dagoela. Hori. Zuzenean esan ote dira. Lost World, bada. Denek animazio ezberdina dituzte, hori guai dago. Vale, eta orain zer nora jo ninteke. Beste aldera, zerbait iriko zitzaidan nun baiten. Ez dut hona sartu. Vale. A new top for you to rub-a-dub-dub. Hovercraft. A veure. Ba, eta honekin... hemendik ibili nahike, orduan. Hemen egongo da beste sekretu bat. Uixe. Concave. Choricho. Eba. Aigo leike aurrera. Baina seguro gero egazkin badagoela edo zerbait. Helikopterua. Edo submarinoa. Sartu nahike. Hor barrura seguro baiet. Bi toki ezberdin, ez? Bat hemen. Beste hemen. Fijatu nahi saltzean
Donkey Kong izango da, edo Espainiko bandera izango da, benere. Ona sartuko gara, lehenengo, to the factory. Mekanos! Fireball Frenzy. Ez guai efektua. Boom! Zertzen hori? Uf! Bikain. Graciosoak diren onta horiek. Beraien betaurreko da guzti. Aurretik eraso ditaz. Ai, ze pena. Ara mi arma zegoen hemen. Ai, mi arma. Ia Donkey Kong txampona lortu dut. Gauza asko kontutan hartzeko. Hemen egon gara mi arma. Bizitza galtzen da. Nintzen hortaz horreitzen. Ez da bizitza galtzen hori.
Hola, bye. Ay. Iruna da izan dira. Baizera. Un lío. Gustatu zait? Bazuka berrak. Brigadier Bazuka. Crimean War, I am. Big Bessie. Big Bessie, bezala. Oso, ondo ez dira zuela laguntzen. Demolition Drain Pipe. Ezkerreruntz. Ai ama. Vale, berandu. Azkar dijo hau. Gezurra. Ia. Guai dago hori bai. Azken entrenak bezala. Berriz toki bere, Antxo.
Lehenago saldatu beharra du. A ber, pantaiatik urrutiago jarriko naiz. Ez dituzten hor saltatzen. Ez dituzten hor saltatzen. Ferrikeria. Bueno, Mercedes. Una izan daiteke ferrikeria hau bidezko. Donkey Kong Countryk asmatu zituen Endless Runnerrak. Vaya. Vaya. Venga. Igualillo duk. Igualillo dun. Gauza gaizki egin ditezke eta gero nik egiten dituan bezala. Venga, orain bai. Nire irudipena da, edo pixa gaizki dikoa. Pixkat lageatu, aitzakia jartzen. Vale. Orain bai. Ez dakit zer den endurantza. Nik irabazi dut. Zer esan nahi du? Igual da lehenengo faiatzen duenak edo. Ostras, zerra.
Ara, pixel erdiagatik harrapatu naguta. Ideia txegin dut, baina musika ere. Eko... beldurgarria. Azkar igotzen da. Find the coin. Ez zertxori ikusten. Este den txiga, Ez batera gustatu hori. Zerrikeria hor. Haze, zerrikeria. Errori naiz delako. Ondo ari nintzen, Leno, adar horren azpitik pasa naiz, eta adarra igo dut. Orain dirudienez, arauak aldatu dira. Eskerrak hori. Hor beste da galdu dugu.
gordetzeko tokia behintzat. Arrazoi. Horregan dagoen gauza hori. Blazing Bazooka. Bien un segundo. Ay, mi arma. Ese. ¿Verdad ese? Hau bat, kaixo, ez ditut ikusi oso kontzentratu negoen. Ongi etorri, bai, bat kaldut. Inditut garrobantzuak. Lau taper, egiten tezkit. Eta eta bitartean paraleloki bazkaltzeko esango dut. Arroza kubatarrerara. Boi, zuk bazkaldu duzu? Nahiko ona atera zer gainera. Tengo que decir. Veía bechamelakin.
zanahoria eta brokolia. La Coca-Cola de los bros, la brócola. Ba, oso ondo, ona zegoen. Edo zer gauza egite dizu graziatu. Posten ez gustatu izan. Eta bitartean, pues hementxe. Pixkat Donkey koneatzen. La caca la vieja. Fortnite jolastegotan nahi, baina ez dakit zer egin. Fortnite ez daukat instalatuta. Beraz, ez zaitik lagunduko. Gainera... ez dakit tokia daukadan ja Fortnite entzako. Bihar lanean pentsatzen ja. Ba, hori ez. Hain behar duzu zerbait lanetik irteten zaituena. Low G Labyrinth. Ah, Low G, Low Gravity. Ah, mira, ze guai. Gaizki doa gauza. Ez pentsatzearena gaizki doala esan eduzu. Edo lana gaizki doala. Hua! Hua! Ezin duzula burutik endu. Nahi pertsona 6 alde egin dutela, ostra. Joder. Ba, ze panorama eta ez dituzte kontratatuko gehiago, ez? Osea, 12ek egin dutena, orain 6 pertsonak egitea, oze, nola dijo asuntoa. Eta nabiko ez ezara, zen nire talde bakarri nago, 4 pertsonetatik bakarri nire taldean. Jos. Pues, ez dakit aquí hay que pegar. Me dijo aldapan gora normal. Uf. A ber, ez dakit, osa kontratu balko dute jendea, ez? Jendea zergatik alde egin du, hori lehenengo. Gustatzen zera, baina erretzen dituzte eta inporta behar zen hori ez inporta, jo, pues txika. Ez dakit. Kasu hortan, gauza da, orain Andorran zaudela berriz, ez? Eta gainera sanitaria izan da, ezberdina da. Milloneska. Batzuk por pikes.
Shakira. Ai, kakaztarra hau. Hau da, oberena naiz ez dut estimatzen, eta gainera ez zen egia. Esan nahi dut oso gaizki egiten zuen lan. A ver. Jo, ba, ez que ez dakit zer esan. Beste batzu geriatria, baina ni badakit zer dagoen geriatrian. Eta ez aldatzen. Beste batzu geriatriara, baina ni badakit zer dagoen geriatrian, eta ez aldatzen. Ez zaituztela aldatzen, ez duzula aldatu nahi, ez duzu aldatzen, vale. Sí, hombre. Eta ez dago beste toki batera juteko aukerarik, ezta? Dela niretzako minuto 1 pentsatuko nukeena. Lan ez aldatu. Erraxa esaten, Egia zen kalatzen dituzte eta horrek ere ez du lagundu, ja. Jo, macho. Ostra, motel nago ni. Medikota berdina zuten, baina hiruhilabetetan indefinida egingo didate eta orduan eskara egiteko hasiera edukiko ditu rollo, o me subís salario o me piro eta horrelako. Vale, bueno, jazta, plan bat duzu. Niretzako hori da garrantzitsuna, baduzu plan bat. Así que plana baldin bada hiruhilabete itxoin, no me parece tan descabellado. Eskerrak. Ez nukera utziko, baja luzatu eta tomar por culo beste eta aurkitu arte. Bai, holako gauzak. Gaizki tratatzen bazaituzte, pues... Ai. A ver, rentatzen zaigun. Te galdu dut?
zen gora bota. Ba, beno, 3 hilabete eta horrela badira. Apirila arte esan digute daukatea denbora jende hartzeko, baina momentuz ezer eta barkatu apirila astelenean da, pues bai. Hostiak. Ba hori, plana edukita poste naiz. Bueno, poste naiz. Pero poste naiz plana daukazuna. Ez, lasain eska. Esalgatu hortarako gaudeta. Gainera, nire nagola oso iztun. Nire esan ondo nago, kontraste pixkat egiteko. Ondo nago, orain lanean jardunaldia igo didate. Ja nago jardunaldi osora, gustora. 3 urte eta piko honen esperoan. Gustaren zait egiten dudana. Orain lan karga handia daukat, eta pixka eta agobiante. Dago jende pilo bat bajan. Bueno, pues tokatu da eta tokatu da. Orduan atera behar den lana, pues dauzkat 7.000 kurtso egiteko, baja kubritzeko eta bar, baina tira. Gajes del oficio, oza, izan da, bueno, ja ez da erreza. Hala da. Eta hola xe ondo, nire aldetik ondo, gustora. Orain hori nola denbora gehiago lan egin behar dudan. Ba, zailagoa, oza, ja zuzenekoak egitea zailagoa egingo. Guri, jodiren berdinak eta zitzegun, baina denbora ditxoa, klaro. Jobida ez da. Hau zen arrazoia. Honek ez du tirokatzen. Ez da ura da, gravitate gutxi. Gravitate gutxi suposatzen da dela, orduan sardatu duzu gehiago. Chorizo. Chorizo cantimpalo.
Ez dit hartu behar. Ah, bai. Chorizo. El laberinto, vamos. El laberinto de Fauno. Ara. Hoi gotzeko zen non baita. Perry quería. Yo no quería. Hasieratik berriz. Kupela goren eran berko ez hor dago Donkey Kong txampona, bai. Baina kupela hauek ez dute rebotatzen. Bederatzi bizitza, ama zazpi nituen dela gutxi. Zailtzen ari da jokoa. Vale. Ez du zentzurik honek. Nondik edaten du loro batek ura? Lorontzitik. Bai, txoria motel mugitzen da.
etxe. Shit. Mokotik esan behar nizun super serio. Dira non dago, no? Honekin bai posiblea Donkey Konena lortu. No me vaciles. Uxikak bizitza bat ematen dizu. Ez dut hartu, ze hurbilago negon bizitza galtzetik, bizitza lortzetik baina. Bai. Bueno, listo, pantalla hasta poto hau. Chaos Carnage. Bosa izango da. This click on enemy. You must be destroyed. Bai, nahiko Sonic bai, oi ama. Guapo dago, Igual salto egin dezaket horri hoien gainean. Baina nola? Ezpata horri hoien gainean salto egin dezake igual. Barkatu.
Zailago ez, bultza egiten nau. Azkar egin du. Baina horrela da. Erdian eskibatu behar da. Onda kostatzen zaidan, Gustu galdu dudala bazkaldu ondoren ja, gelitu naiz. Joder, hostia. Referentziak hartu behar ditut jakiteko noiz jaisten den sua botatzera. Manténlo prendido fuego. Gauza ez dudala oso ondo harrapatzen noiz igo naitekeen. Zenda bultzatzen zaitu. Eta semea. Zerratu da. Zerratu da. Guzti. Hostia, gainean jodiote, Azpiti pasan nahi.
ez du kontatzen? Kontatzen du? Horrek bai kontatu du. Vale, saltatu dezaket hor. Ez da inkrudela. Honek errasteitu gauza. Eta orain zerri jo behar diot. Ze bururi jo behar diot. Oh. Those not coming next time we meet, Chaos will win. Lurrupatzera. Eskiak. Irabazle. Let's go. Let's go. Goetena da, itzuliko naiz lehenengo pantailara. Ea bizitza batzuk irabazten dituen, ez dakit bizitzak egongo diren hemen lehen bezala. Tokia esan duzu eta musika ere bai, polita da. Ez dakidana da, sartu eta sartu. Bai, lakua, polita laku bat hasteko. Ba, farmeatuko ditut bizitza batzuk eta jarriko naiz leheno okurritu zaidalako, hemen bilatzea. Jarriko naiz hogeirekin adibidez. Bueno. Pentsatu nun lau bizitza zirela, ez dakit zergatik. Ah, bueno, igual musikaren gatik. Egiten dugu. Tin, tin. Eta pentsatu nun lau bizitza zirela. Venga, beste di.
Eta gelditzen zaizkit 3 banana. Hogei egiteko, así que... Listo que listo. Eta lortu duan objektuarekin ingo dit beste zerbait ez, edo ez? Bale, behar ditut 2 eski urrengoa egiteko. Ez deten aurkitu, hemen da... A ver... Hemen aurkitu ez detena da... Txoria. Banana txoria. Imagino, beste eskia... Urrengo bosarekin emango diate, imagino. Orain fijatzen ari naizela, leheno esan dut abesti hau da azkenan Mariorena. Mea, fijatu, hemen fijatu, ze jolasten ari da. Nintendo 64 da, ez? Osa, igual abestia biak batera sortu ziren. Osa, azkenean Nintendo 64 86an ateratzen joku hau bezala. Eta Super Mario 64 egiten ariko ziren, joko hau egiten ari ziren bitartean. Así que... Kuriosoa. Behintzat. Blue Beach Hut. Arta urdina. Hello there. How are you? My name is Blue, gainera. Hala, uretara. Orain dela gutxi Mario 64 jokua amaitu nuen. Toma! Eta? Askoz den joko hori eta dena desblokeatzea. Osa, lortu duzu den amaitzea, 150 izarrak. Mendi pasan neike, menazpitik. Ez lehenengo, hau izango da urezkoa. Neri ere asko gustatzen zait. Zu egon zinen, ez? Hola! Egin nuenean slow runa, ez? Bi ordutan pasan nula jokua. Dena. Ez oso guai dago, Neri gustatuko litzaidake, Gamer Hauntxiko Landerrek egintzun euskarazko itzulpena joko horrena. Eta joko hori itzulpena instalatu dezaket orain, badut kartutxo bat, erregeko paritu didatena, edo zer Nintendo 64ko oste da kartutxo bat, nun sartzen ditudan Nintendo 64ko jokoak, eta jolastu dezakean Nintendo 64ean. Orduan, sartzen badut partxea, Landerren partxea, posibleko nuke jolastu Mario 64 euskaraz. Eta partxe horrekin, 120ak lortu zuzenekoan. Izango litzake guai.
Bai, egon zinean, bai, ya me suena. Bai, izan behar du kristona horrek. Osa, dago oso guai kartutxoana. Eta hori egin nahi dut. Egin nahi nuke hori. Bai, ez da? Posten nahi gustatzea ideia. Eta hola juten era irakurtzen dena, pues Landerrek utzitako testu guztia horrela irakurtzen dugu. Eguntu neto joazen eta txilitza izan da dana pasatu izan lehenabiziko jokoa dana lortu nuen izan zen, ordu oso berezea niretzat. Bai, azkenean gure adineko jendearentzat joko oso esanguratsua. Niretzako ere oso garrantzitsua izan zen, eta bertan kontatu nuen, ez? Nere aita harrapatu nula jolasten, behin harrapatu nuen, osea, sin más, ni komunera junintzen gauez, gaueko ordu bitan, auskalo, eta derrepente nere aita zegoen jolasten Mario eta Laura. Eta nahi gustatu ditzen momentura, ze, claro, izan zen momentu bakarra nun nere gurasoekin jolastu nezaken batera, eta pasa denboratxo bat nere gurasoekin. Baina harrapatu nuenetik, ez dakit zergatik, utzi zion jolasteari, eta ez du berriro jolastu nahi ez zertara. Ez dut nire gurasoek zeukatela ideia bat leno, bideojokoa zirela influentzia txarra, eta berei jolasten zuten, Osea, bueno, jolasten zuten. Nire ama Tetris eta holakotara aritzen zen. Eta gaur egun da bastante enganchada Candy Crushera eta holako gauzak. Nio zeukaten mentalidade hori eta zen como ez gurasoek, osea, aurrarentzat da bideojokoak izan behar du ikasteko nik ulertzen dudan, igual ez duten horrela pentsatzen. Nik pentsatzen dut, beraie pentsatzen zutela, bideojokak erabiliko zituztela, ni niretzako sari bezala. Hau da, ni ikasteko sari bezala. Baina ezin nitun ikusi gurasoak bideojokotara jolasten. Porque es cosa de niños bideojokoak, ez? Nik uste dut mentalitate hori zeukatela. Ez nago eguneko egunan ziur, uste dut horti dijo ala asuntoa. Angard, antzeko zerbait gardu dizitzen. Aita harrapatuta, bai. Eta jolastu zenuten elkarrekin, edo gaizki hartu zuen, edo... Ze guai, eskubi esker mugitzen aizenean efektua urarena. Ematen du 3D dagoela. Bai? Osa, mugitzen ez esker eskubi, eta ematen du 3D dagoela, osa, daukala ondo, guau, que guapo. Beira zertegon atzean, naiz fijatu. Sega Master Systemen kriston pikada zituen asteburuetan beraien artean da lagunekin eta bereik nik jolasten du, baina Nintendo eta lagokin lehendabiziko PlayStationarekin jolastu duten, baina gutxi eta ez duten nahi ni denbora osoan jolasten ikustea. Ja, rollo hori, Esto no es bueno, no quiero que juegues a eso, ya. Ya, nosotros jugamos, pero no quieres. Pixkat... Que la niña no nos vea fumar, ¿no? Pixkat rollo hortan, ez? Ez ikustea beraiegu
Beraiek ez gu ikustea erretzen, haciendo cosas malas, baina... Ni aitarekin noiz bai lortu dudala igual Nintendo zarrarekin, beraiek ez duten eduki Nintendo zarrak. Nintendo zarrarekin erosi nun 4 pertsona jolasteko multitap hori. Eta probatzeko haber funtzionatzen zuen, eskatu nion jolasteko, eta egon ginen rato bat jolasten multiplayer, baina bueno, hor gelditu zen. Komunean Game Boy Pocket zegoen beti joku egin, da nire geran Game Boy Color eta hori zen txarra, ja. Bai. Gurasoek lehentasunak jartzen ez dakitea, klasikoa da. Nire antzeko, beste modu batera bino baita ere ez, bideojokoak eskolastu ez nintzeke, beti zigortua, baina gero beti oparitzen zizkia da bideojokoa. Edo zer... eskatzen ditun oparia bideojokoa ziren. Irasten redezimena, baina beti irabazten nuen ez on jolastu nahi. Ikusi dut hor maringorringoak. Ja, hori da beste gauza. Ni berdin honetan bideojokoa ziren, ez bat, ziren 3 edo 4 jasotzen dituen. Ostra, ez nik bakarra. Bat urte betetzerako, eta bestea... Pista bazila. Bat urte betetzerako, eta beste bat... Gabonetan. Hori zen da. Paso de tu culo. Zer du? Basunatik igual bat PlayStationeko gabonen etxean beste bat horrela, ja. Ah, koñe! Urhausen atzean dagoela. Bat evoluzioa.
ziren barbia gero bideojokoa eta gero musika CD-ak. Bale. Pesa pirata no ez izkiaten jolaztak gero zen, ja. Hortan, ja. Tema bizitzaia horiek, hola, hiru bizitza. Gustatu zait efektu hau, atzera, aurrera. Biratxo. Ondoan egon, amaieran egon. Nik ez dut eduki... ez dut eduki joko piratari. Hori bai. Baina... ez dakit, bideojokoa beti egon dire eta beti izan da ilusioa egin dian zerbait. Oparitzea ilusioa egin dian zerbait. Gaur egun ere bai, niretzako Nintendo 64ko kartutxo hori oparitzea izan da lo más. Eta pena gutxi jolastu dudala, Gurasoen etxean daukat eta hori pino izan da ez dakit oso guai. Hindsight. Orduan batean PS bostarekin ume txikia bezan nengoen, bai, eske hori da oso guai dago. Agua ez daukat. Lagun batzuk gure artean, hiru gera gehien gelditzen geranak, lagun honenak eranak. Jasoz. Oraindik gaur egun bata besteari gure urtetan bideojoko oparitzen dizkiogu elkarri. Ordenagailurako zerbait, mitiko kode bat erosi. Eta bideojokotxo bat. Neri aurten oparitu diate bat Greziako esango dut. Ez dago ezer rebotatzeko. Ez dakit zer mitologia daukan da, Greziako zerak sortzea, hau da, herriak sortzea, Grezia zaharreko horiek sortzea. Ez dakit zer egin honekin.
Bai. Horako zerbait da, ez? Bai, eta, bueno, azkenean, pues hori ilusioa pixkat izan du. Justo orain bota zaren tokitik. Txuena? Eso. Igo naizen tokitik. Ez dakit zer esan, ez nik nahi dudana da akatu donkikon txampona daukan bitxoa. Fuk. Nik ulertzen dut bota behar dio dela hau eta honekin iritsiko naiz kupela baino lehenago. Gora botata. Eta bota beharren aurrera gotatzuzu gora. Eta joten da poliki. Baina nik hori ez nuen ezagutzen. Bota goiko bidetik. No, ez dut bota goiko bidetik. Bota dut goraka. Eta joten da poliki. Menos mentiras, Nintendo 64 horretzen. Hori esaten non dice. Menuda timada. Antzeko bai. Kasi. Mira. Itzulio antzeko pantalla batera.
Eta begira zer dago hemen. La moña gimnasta. La moña no es moñas. ¿Qué sueño? Música. Akartzen ditudanean. Behin! Hori? Hori, akatzen nautenean ni. Querrás decir. Ez da iristen. Au. Atzeratuta, barkatu atzerapena. Hori. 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 Zailtzegon hori, Hau, hori, ura. Horra sartu nahi dut. I want to enter. Pim piri pim piri pim. Pim piri piri pim. Vamos. I want to enter in the hole. Seguntan nora eta nori esaten diozun, kontu, Easy peasy. Easy peasy bitch. Ahí va. Por favor. Ai, piraña. Hau bazitalko bazkaltzera jun naiz. Datorren egunetarako bazkaria prestatzera, txitxirioak. Eta gerora etorri naiz. Hostixeles. Zertu zitalko. Zerk alteratu du zure loa.
Eta kuadrata bai, behar den bezala. Komplikatzen hasi da. Nor hasi da komplikatzen. Jokoa, ni, Zitalko. Andrak. Zer dute komplikatu Andrak, Zitalko. Uy, vaya cagadón, ¿no? Oi, bala ostra. Indartxu gozintzen un bota. Goitik, no me rayes, ate. Goitik. Mira, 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 mira. Oie da, kaskite txampona, Donkey Kong txampona, eta lortzeko eman behar jezu eskutuarekin apuntatzen ez zaituzten bitartean. Eta deskubritut leno, aurreko pantailan daudela forma ezberdinak botatzeko kupelak. Eta uste nun bakarrik aurrera bota zitekela, bino botalike poliki ikusi zuen bezala, eta, bueno, da, sin más, botoi kombinazio bat ez nekila existitzen zela. Esaten nuna, cállate. Jo ez dut zertxo esan. A ver. Raise to 25. Raise to 25. Me pillo. Bueno, akacha. Irabazten ari dite. Aurre hartu diot. Bueno, hau oparia ondoan agertu zizkidan horiek. Bueno, oparia. Jokua oso ondo portatzen ari da nerekin. Kagarrota. Hogeita bost, justo. Pam. A ver, zemate jaten. Moni. Txamponak. Ostra, ez ditun ikusten. Aurretik ezin dut jo. Gainean jotzen badio eta hundiarekin. Aztu intzait, trikuak zaztela. Bueno, a ver. Guazen pentsatera, pixkate. Krokodiloa. Kiriko latzak hori bai ez nola behin ere entzun. Kirikinoa bai, trikua bai, baina kiriko latza ez. Tontua.
Sega potoa. Ergela. Apotza. Zipotza ere, bai, esango nuke. Ai, amatxo maitia. Ba... Hemendik pasatzen naiz atzetik ari naiz juten. Hau da, goitik, bueno, alde hontatikan Urjauziaren atzetik nabil, eta hemen Urjauziaren aurretik nabil. Eta nik txampon hori hartu nahi nuen, baina txampon hori Urjauziaren aurretik dago. Eta nik hor erditik bota inaz. Hau, adibidez, atzetik dago. Atzea jakta ez. Hori adibidez atzean dago. Shit! Gibeletik, hori bai ezagutzen nora. Ate iso. Ate iso, mesedez. Ez nazula laguntzen ari, No! Pantailan erdia. Boom! Elefanteak honekin posible du. Hua! Hala dirudi bai. In your face. Hua! Hoiekin ezin du ordea. Zertako nahi dut elefante bat erleak akatzen ez baditu. Eta hemen zin behar dut. Ez dago aukerarik horrea pasatzeko. Baldin eta bizitza doaltzen badut. Aha. Eskerrik baskoz. Usten pilo bat zera artistikoa. Daukan itxura artistikoa joko honek. Zera mundiala da. Zari gara ikusten gauza dagoela. Zase ditu, 300
bat pixel bakarrik ezkerretik eskubira, 350 edo 57 edo horrelako zerbait da. Edo gutxigo igual. 200. Oso ondo probestu dute alde artistikoa. Shit! Trompatu da? Gure elefantea. Orain. Shit. Nahiko antsia. Ja ezin dut hartu. Ezin dut hartu, ja. Naiz pasatu. Hau, zerrikeri ja. Zail dago, Kriston timada elefantea. Te puedes creer. Zinez gaitza da hau. Hostia. Esango diaz hori nola pasan dezakedan? How do I pass this shit? Ai, erleak. Ostras, saltatzen dut azkarrei. Gertatzen da, pentsatu dut Rambi dela. Rambi da errinozeroa. Eta errinozeroak akatu ditazke etxai gehienak. Osea, errinozeroa da animali guapoena. Eta akatu ditazke muturrarekin. Ez que nola pasan dezake hori.
Errinozeroa behar dugu, ez elefantea. Errinozeroa. Rambi. Bueno. Eta engarde. Ezpata. Neu. Oso nazen, bizirik egongo ez balitzazera. Zitalko guapona. Bai, homo, bai, guztiz homo dena. Homo sapiens. Elefante hautxo. Elefant terrible, zen hori. Elefante terrible. Da imposible. O sea, da super imposible. Bai. Save state. Not in this timeline. Dugu save state egingo. Kanal hondan. Bueno. Ala, kurartzera juna. Hemen adibidez. Hau. Ideiarik ez. Goitik zer? Azina, please. Goitik zer? Igual rebotatzen zuen ezkerrean, claro. Esaten nuena. Shut up. Ezin dut hortik jarraitu. Tamen? Fish food. Frenzy. Zeratik daukat hau jarraika? Ai, gaiztotu zait. Tu, txo! Oiek ematen badizkiot, lasaitu egiten da.
Payaso arraiak jaten baditu, lasaitu egiten. Eta hauek ere janditzazke, bai. Osondo. Vale. Ulertu dugu. We have ulerted. Ingeles ez esaten den bezala. Kontuz, me dice. Kontuz zu. Horiekin gaztotzen dela, bale. Ondo ikusia. Hola bai, ate. Barkatu atzerapena. Ez, zuzenekoaren atzerapena da. Mierda. Horiz jari. Jandu ba? Jandu ba. Gogoak dauzkat Filipino batzuk jateko. Filipinas uarteko, ez, osea, baditut hortik. No. Ez, txuriak. Beltzak ez daude gaizki, baina netzako txuriak dire. Ez dizkizu gustatzen, txuriak o filipinoak? Bazakit nola eskibatu dudan sikiera, hori. Txuriak, jende txuria, orokorrean. Gaiztotu da. Bueno, behintzat hori ikutu dugu. Deka. Honeko desente dijoa maia. Ez pozik da hon. Torrena, jan hori. Ez, hauek jan. Hori da. Haure bai. Bueno, horrek ere balio ditu ze pozik da hon. Ja, hasi da.
Mira efektua. Bikain! Squirt Showdown. Hau ere, Squirt Showdown segun eta ze testu ingurutan esaten duzun, izan daiteke, beno, agit divertigarria. Zer da atzeko hori? Vale. Ok. Vale, bi albotara botatzen nau. Ni bota naiz. Neure burua bota dut. Barraskillo erraldoi bat. Hala dirudi bai. Y el barrasquillo este me da un poco de asquillo. Gauza ez daukaturik. Bai, baina eman behar dut urarekin. Osa, kargatu behar dut urez, baina ez dakit nola kargatu urez. Basuran sartzeko egin ikusi zaitut, bai, hori beti ate. Ez. Irristatu da. Irristatu da. Irristatu da. Xirristi berristi. Zema bizitza galdu edu ja, txoruan egiten. Beste aldera atera garen. Vale, orain pentsatuko dugu, vale? Pentsatuz. Gauzak hobeto egiten dira. Tromparekin pentsatu utziko diogu.
Orain bi emango ditu, bi vuelta emango ditu. Bederatzi bizitza bakarrik gelditzen dizkit. Badakizu zer esan nahi duen horrek, ezta? Ai, urri gabe gelditu naiz. Uri gabe gelditu naiz. Ura bai izan zela drama. Bigarren eskia. Azkenean. Opa. Gordeko dut. Bai. Nor dugu? Komunera ni joa. Segundo bat. Oantxe natore. Oantxe natore.
troparekin ura hartzen, eta orain komuna behar, ala da. Ala da. Vale, non nintzen. Funky Rentals. Hemen bai edukiko duzu, ez? Zerbait egiteko. Uahi! Turbo Sky. Press Y. Mira que guay. Gainera azkarrago da. Manekietik. Ezkerra izan da. Simon. Niño Simon, ni oso txarra, Simon. Ta, ti. Ti, ta, ti, ta. Titita, izan da? Ai, B, A, B, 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 A, B, B, B. Ze memoria txarra dauka. Me moría de ganas por hacerlo, pero... Lehenengo... Brambles, Burbers... A ver, harta. Bramble. Hori da dena. Nuevas descargas detectadas. Malwarebytes, saltatu dit. Parece que ha descargado nuevos archivos. No he descargado nada. Iniciar análisis. Hemen badaude gauzak erosteko. Protección en la que puedo confiar. Analizador. Zergatik gaia malware egite ez orain bueltaka. Bai, me da zu mierda. Sale link. Bosteun rupiagatikan onartu zuen.
Esos, diru gabe utzi, no? Ez dakit zertarako diren bi gauza horiek. Egia esan. Marronek zeo zer esaten didan. Beste zeo zertarako izango dira, akaso. Igual dira bere beste anaiei emateko. Eta roketan. Behind the rocks. Behind the rocks. Behind the rocks, there's nothing. ¡Ay! Joder, que bocina. Zeona. Hau fijo, ireki daitekeela. Mi. Iritsi gara elurretako pantaietara. Bitu ze polita. Zer uste zenuen, niri engainatuko nintzula? Engainatu no, bai. Hor bizitza atzegon eta galdu egin dut. Berate, beharte dut. Goitik. Igo nola, ezin dut igo, guapi. Bale, igo naiz eta nintzen. Soka dagoen tokitik bota. Mendi? Nora? Imposible. Rebote moduan. Hemen eskapo ingo du, Mendik. Imposible, porque la vida hori begira.
Ez dut ulertzen. Buru gainean behar zera, orduan goiko parete ukitu, eta gainean erortzea. Ez, non behar zera atzetik. Begira. Rebotatu hartzen hor. Tensión, pantalla honetan. Tension. Justo rebotaren esan dudana. Exactly. Esan duzuna. Me cago en todo. Está aislado, Pero esango diozu norbaitari toxikoa bera dela. Hecho. Gehiagitxo. Enea falta zaitzaidan toxiko bat da. Ez dago beste inorrez toxikorik komunitate honetan. A ver, saldatzen ari naiz 1 euro. Ai, emaidazu musutxu, emaidazu arnasa hartzeko aukera, Mercedes Mila. Estaino ere toxikoa dela. Bao. Panbao. Atzo janun nere lehenengo ramena. Nere bizitzako lehenengo ramena. Panbao ez una. Baina horrek, horrek horretara zit.
Chin. Hola, vaya. A guardar. Hau Andorra da, bai. Memeo. Zer agertu zaizu telefonoan? El Pambao. Aston zaude, -2 grado. Aston zaude, De Aston Martin. Aston Martin. Oh my goodness, haces susto hartu dudan. ¿Serio jarri dizula Aston zaude? No entiendo nada. Bueno, horrek barkatu dit bizitza. Txo, zuzerrik eri dao. Bai, mesedez. Argazkia bidali. Mira, ze esan nahi du con el Aston Martin ese. Aston zaude. Hau, zerrikeri hutsa da, Bos bizitza. Ulertzen dut. Bino Aston zaude? En burro. Ez un espero hori. Nik ere ez dute zer ulertzen ate. Zuri mobila jakatu dizute. Hori da esan dezakadana. Zure mobila jakatu dago. Bueno. Lokalizazio Aston izango da Peñasagoz. Imagino. Zu berez non zaude? Andorra ederrean. En camp. A ver.
Zeren aurka txokatu naiz? Ezertxo ez. Andorratik 10 minututara. Andorra hiriburutik. Imagino. Herri bada, hemen parrokia esaten diote. El párroco. Horrexa guazen. Bakizu ze tokatzen denez, bizitzak. Nola da dijoa bideo batez youtuberren asuntoa, jarritu dute hor etxe pilo bat egiten, alokairuak egoten 7.000 milioi eurotara eta guzti hori. Atope farmea, bai, hori da tokatzen dena. Biri. Gero ez da okerrago. Eske hau jendea, gainera. Ez da igotzen. Gainera, beraien izateko era da, nik egin dezakete dudana, eta aztoratzen dira, ja ez dute, nola esan dieten gauzak igual gaizki daudela, edo ez direla inondo, beraien zera da, kargu hartu diezu, eta beraien zera da, serretzen naiz, porque vas en contra de mi dignidad. Venga ya. Duela deixente ez dudala beraietaz entzuten, Egia esan ez nago bat ere eguneratua, historio horiekin. Oso tristea da, bai. Baina hor, norbait egongo da esan diena inbertitu hemen. Ez dut uste beraien gatik irten denik. Norbaitek esan die. Nekazaritza unean zatoz, bai. Iruñera itzuleko naizela abisatzen dut. Seguruena, ez dut ulertzen, zenduela gutxi esan diazu lanen jarraituko duzula, edo Iruñera zatozela denboraldi batez, edo ze esan nahi diazu. Osa, bizitzera, edo egun batu pasatzera edo zer. Lanen jarrituko dut momentuz gauzatxo bat itxaroten nago. Osa, 3 hilabetez gain esan didazun plana, 3 hilabetez jarraitzea.
Eta hortaz gain esan duzu, gauzatxo bat itxuten ari zerala, eta seguru duzula etorriko zerala. Bueno, onerako baldima da, ala bedi. Eta etortzen zeran abisatu nahi baduzu, eta bisitatxo bat ingo ditu. Ni abisatzen dut hori kontu zibilera galea ematen du, ja. Lanean jarrituko duzu, bitartean diru hori gordetzeko ongi etorriko zait, noski. Ni hurrengoa etortzen zeranean ezagutu nahi zintuzket. Alba da, eta nahi baduzu. Así que ingo dugu kedada edo, Iruñerekin, Lomiziarekin ere. Norbait badator, ongi etorri izango da, berdin. Hombre, claro, Lain. Hombre, claro. Bai, noski. Normala da. A ver. Beste nostalian San Ferminetarako eskatuko ditut oporrak, nife. Zainziditzen badu. La Virgen, the Virgin. There is the. No llega. Hostia, David. Ala Iruñean ez dut asko kontatu, eta esan naiz ez dakit bi egunetan izango den, 3 hilabetetan edo urte batean ulertzeko. Eta amak ez daki ezer, eta amatu ez du ezer jakingo, ez dakit. Eta bestea txapelatzen nire bizitza da. Zu sartu nahi duzun txapa guztiak, hemen ongitorri ez derako. Eta lasai nik zure amari ez dut zer esango. Izautzen badut ere ez dut zer esango. Descuida. Erorketa hori latza izan zitekeen. Ez abisatzen dut, ze igual zuzeneko bat egiten badut eta gero galdetzen baduzu kontuan izateko, bale. Ok. Bueno, tú, a lo tuyo. ¡No! Berriz hemen ez. Tortura. Es una tortura. ¿Una tortura o es una tortuga?
Txo. Andorrataz kokoteraino nagoia da, orokorrean imaginatzen dut, ez bakarrik youtuberren latik ez. Osea, eske arazo bat daukazu lanean eta ez daukazu inongo babesik, hortik hasi zen. Bina Andorra delako edo zu Andorrako etarelako, osea, daukazulako nazionalidade, ez duzulako nazionalidadea edo orokorrean ez dute babestu, no? Enpresaren sortzailea dirudunaren ez dago zer egiterik eta ez du inork ez zer esaten. Del susto. Ya ez da normala. Joder, macho. Ze gaizki neska. Eta galdera egin badezaket, nola ikusten duzu gerora hemen lan egitea? Nafarroan. Zuzeneko batean kontatuko dizu guztia, bale. Itxongo dugu orduan. Vale, badakit nola saltatu. Destapando Andorra. Peter ez. Joder, kostatu zait iristea, txo. Inoiz bilakatzen pixka tarumba. Oso txoriko. Nafarra inongo arazorik alaxe da. Vale, perfecto. Alegera gaitean orduan bintzat. Me cago de mula. Berriro ere kirigiño tantarren. They are kirigiñin me and kirigiñin you. Bira pasatzen izela bastante azkarra. Judas, no me jodas. Ostra.
Ez hori, Mercedes. Norbait. Chorizoa dakatu duzu. Bai, chorizoa heldu gara. No ez esan nahi du. Euskadi da. Ay, mi arma. Pena. Penazka kolega. Bueno, honek zapatak dauzka. Nazka honek zapata dauzka, bai, ez? Azkeran asko, nazka ematen duen asko dire nola ibiltzen diren, ez? Beraien ibilkera hori ikutzen dutela justo beraien atzamar moduko hoiekin lurra, baina zapatekin. Jatorrintzi, bai. Zapatekin nazka gutxo. No es ditu, baina nire deportiba, ez dakit, playerekin mucho mejor.
eskeleto kanpo diokat animalia jainkoen akatsa dira, ama. Jendea zapatarik gabe ez da gauza bera. Eskeletoa kanpotik daukaten animalia, gola. Ai, Jared Esqueleto. Y, ahí. De mi arma. Aztek asmatu zuen, nahi mi arma? Discrepantea. AI. AI ikusi duzulago. Paso de estas cosas. Ez dut uste bat izan denik historiak urrankera horretan esan dituen lehenengoa pertsona munduaren historian. Seguruenik ez. Seguruenik ez dela izan. Ai, berriro akatsa. Bai. Tentsio asko, 230 voltiotara funtzionatzen duena. Motela, armi arma egin dut bino, maiak izan zitezken pixkat. Pixkat motza bat.
gas de París. Zenbat joko daude joko hontan, ba, gutxi gora bera, asko. Egia zen nahiko kompleto da jokoa. Ingo dut, egin beharko ez nuen zerbait, dela Filipino txuriak jan. Ez direla Filipinoak, direla txoko aros. Baina, bueno, gaur tokatzen, oraintxe eta fijatu naiz? Oraintxe eta fijatu naiz, orgoian dagoela elurrezko sortzezko aurpegi bat, orgoian. Ostra, Linux, Tux. Ahora Linux. Sí, hombre. Erorrera hori ez da eskuizkributan agertzen. Ez du zentzuri, zergatik erortzen naiz.
me ha gustado. Bueno, ikusi konboa. Bikain. Hogeita bostera. Venga, venga. Ferretería. Ostras, se sortea, denak horrek ¿no? Sorteak nire alde. Egia da. Onartu behar da, sorteak nire alde egin dula. Bost edo, tokatu zaizkit toki berean. Ara, man. Banana. Blick. Hasi izenak, Momentzateko ezberdina dira, bosak. Txomre. Abaldarraren Perfect Dark fan batua, Bai, hau da. Orain sniperrarekin. Snow J. Snow J.
Hementxe gaude, urrengo bostaren aurka. Pantalla guztia pasai dugu. Orain shooterrak. Ahí será. Uy, vale. Aerofighters pasatu ez da zerbait. Noren antza dauka Banjo Kazooiko zeren antza berdina. O Batmaneko pingüino ari da, Elurrezko panpinina antza. Osa, bueno, elurrezko panpinina da, minus nahi dut Banjo Kazooikoena berdina dela. Oye, otro día. Ay, puñetero. Batmaneko pingüinoa Mr. Freeze esautu ostean hori da. Batmanen pingüinoa eta Mr. Freezeak eduki zuten aurra. Bai. Ojo. Amabos bizitza. Dago guai zen. Begira ze forma egiten duen bananak. Ze forma daukate banana horiek. Y-koa forma, ez? Ba, Y-koari ematen badiot hartzen dut kupela. Eta esango duzu, mi kupela me la pela, bino eske laguntzen dizu jokuan zehar. Esan gabe, tutorial gabe. Ze ostra hori.
Hori da. Bakarra, efektu bakarra benentzako. Bai, geziak ere. Txio, txio. Qué pájaro. Papá chorizo. Erdian oraindik. Non dago. Santa. Zein irudimentxoak erronka ezberdin guztiago gasmatiko. Egia esan baia. Hori pentsatzen una hasiera batean baita ere. Oso anitza da jokua. Esan daiteke joko dela Anit el mono. Anit el mono. Apakaitza. Altu nahi naiz, Oentxe bertan esan diate... Oi, bala, ostra. Esan diate txampazez afrikana. Nire erantzuna. Bai, justo, azaren koloren gatik. Jaso duen erantzuna. Eres negra por dentro. Porque lleva el ritmo dentro, mija. Lasai norbait, txiste bikaina izan da. A ver. Joder. Cupelis. Això era d'una barrucada. Está podrido.
estratagemak, Beti harrapatzen dute helikopteroak. Oso nahi gabe. Por casi. Alerta moduan Demolerren imitazioa. Ze alerta? Osea, zein imitazio? Hori. Bueno, a ver, ya está, Serioski. Bueno, eso oso serioski, baina serioski. Simulatzaileak CRT filtros berdina ditu, hau asko gustoko dut. Bi dauzka uste dut. Eta hau da bat. Bai, azken aldian honekin jolasten dut. Eta oso ondo dago. Egia esan gustaren zait ematen dion... Osa, ez da oso invasiboa. Filtroa. Eta ondo gelditzen da. Eta da bastante nahiko agradable ikusteko. Nahi nahiz jaten Filipinos. Ez direla Filipinos, baina, bueno, marka txurikoak. Filipino txuriak marka txurikoak. Molestatzen du asko, amaitzen ari nahiz. Ba, pasatzen dira, kristo. Malasios, Filipinos de Malasia. Horregatik zuen beste mina. Horregatik duzu mina, kendu baitizute agina. Bazenun adina. Animo ekaitza. Me cago de mula. Jo, es que gainera... Oh.
tortilla pintxo bat jandut, baina oso astiro. Oso ondo. Tren ontan egin dizute. Baina orduan besoarena eten estitxua batek. Zertua zen, nire txistea guztoko zenun, edo txizun ni graziarik egin. Aste bete, txerto baten gatik. Oso txerto dagoela, deritzat. Vale, igotzen dago orain. Eskerrik asko. Puerten naiz. Pentsatu neske ezin dut utzi. Ya estamos vacilando. Tensioa. Ai. Tension. Ostra, beha sustako. Neri bakarrik buratu zitzen. Bueno, azken filipinoa. Leno esan dut. Abesti hau Mila bederatzion da 96an argitaratu zen hemen, baina emakume hau Nintendo 64an jolasten ari da. Así que segurazki biak batera egin ziren, biak batera sortu ziren eta bi kontsoletan batera sartu zituzten. Auskalo. A ver. Kaixo, Beni. Estalia de tiburón.
Hau zela beste montxorako publizitatea ez dut irakurri. Izango da. Dena pentsatu zeukaten. Izan ere, ostra. Nintendo akzionek joko honi 100-tik 100 eman zion. Joko hau da uste dut Nintendo akzioneko lehenengo jokua 100-tik 100 edukitzen. Notan. Eta nik uste dut dela, jokua oso ona da. Hori ezin dugu zalantzan jarri. Baina nik uste dut dela saltzeko. Esateko bitu. Behar dugu aitzakia Super Nintendoko azken jokua saltzeko, jarri jozute 100-tik 100, dela inoiz agertu den joko honena, eta ea saltzen dugu. Ziur nago. Besteak Donkey Kong Country ez dakitze nota zeukan. Oso nota altua baita ere, 88 edo horrelako zerbait. Orduan, tampoco desentona 100 bat jartzea. Baina, bueno. Segurazki egin zutela hortarako. Nork eman dio sua ezkerrekoari? Joko honetan nire egin referentzia eta historia. Mentalidad de tiburón. Este gráfico polita ditu, ¿no? Piratek gehiago erakartzen haute. Piraten gaia gehiago erakartzen da. Honek ez dakitze gai daukan berez. Zein da honen gaia. Zuak ere erakartzen du. Lakuak, natura. Zagit. Tximinoza zer gehiago nahi duzu gai bat? Izpilura begiratu. Ai ama, por lo de gai. Ai. Bebe, ulertu. Giratu naiz eta igual girate mini fina eta doakoa. Dena eskuarekin egiten du, ez ditu hankak ezertarako erabiltzen. Imaginatu soka bat igotzea horrela. Hankak erabili gabe. Me muero.
Hombre, erdia de la noche. Estentzako frogetan eskatzen da, ezta? Gustatu. Ni datorren astean oztopo karrera daukat, oztopo lasterketa daukat, eta segurazki igo beharko dut trokaren bat, edo bi. Baina ez ditut hau bezala egoko hankak erabiliko ez. Bai, erleekin kontuz edo ditu behar naiz. Bete eta gongo da. Ezkerrean zeu zer bat zegoen, Kong. Bieze polita. Ai. Kong. Kontuz nirekin. Ezin nun pasa. Beldurtialena pasa izan bazina hasiera batean, baina ez beldurra diozu bideojokoari, beldurra diozu arrakastari. Hau ez da barrazo baten mentalidadea. Bira. Barrazo batek aurrera egiten du, bira. Oh! Station is defeat. Oh. Defeat is also defeat, apparently. Ja. Fijatu dut zerate? Ezkerrean emakume bat ematen du lagatzeko... Dixi dagon tokia izango litzateke goiko aldean ez dakitez. Txapela loreduna edo ile asko, oso altua. Sudurra, ahoa, kokotxa eta gero bustoa. Os gusta? Kriston petxuga, ez dut ikusten? Bautzo. I swear. Gure laguna. Hello, how are you, my fine pure pixel?
Chairlift is broken. Behar dugu wrench bat. Zer da? Giltza ingelesa. Horrela ikusiko litzake Donkey Kong Sega Mega Drive. No veo una sola caraja. Leheno en guarde nerfeatu dute. Leheno ez zenioen eman behar jendea akatzeko. No veo un tutik. Donkey. Donkey Kong. Llama. Oye. Letra carta banco. Arriba. Confunde. Bonus hauen hasiera oso GoldenEye da baita ere, GoldenEye prestatzen ariko ziren. Oso James Bond dira. Ez, hasiera ez iruditzen. Turun, tun, turun, tun. GoldenEye musika ona dago baita ere. Ez dakit joku horren revisioa egin beharko nukeen. Badago YouTube, ez bon, streamer bada, streamer batek ite ditu Nintendo 64ko joko guztiak pasan nahi ditu, streameatu nahi ditu, eta... Zer da? Que me muero. Eta hausa zautatzen ditu. Eta hindu stream, ari da streameatzen, se supone que denak pasatu arte. Pentsatuan eukan, holako zerbait egitea. Bera tipo hori ikusi aurretik, Oraik Nintendo 64ko zera daukadan, kartutxoa daukadan, eta joko guztiak ditudan teknikoki. GoldenEye jokoan pelikulan abesti bat hartu, negoi zituzten eta norai denak kristona. Bai. Gero badaude, klasikoak, osea, beraienak propio direna, bino, bai, baditu remix asko. Ez pasa norbait. Gezurra esan duzu. Ostra, Uretako pantaiak nahi duzutena esan bino, hau. Polita da. Ez da munduko divertigarriena. Aspergarria ere ez zait iruditzen, baina polita bada. Osea, koloreak oso ondo hautatuta daude.
Hemen ez dago efektu ikusteko aukerari. Bai, kolore batzuk badaude. Pothole. Hau da... Pot ez da erretzeko droga. Bira. Zorioneko agu. What? Berri entzun beharko nituzke, baina besti guztiek hiru alboko noten motiboa erabiltzen dutelakoan nago. Ze motibo dira, oie? A ber, txatean tarareatu. Alba duzu. Ontxe bertan ez dut okurritzen bat bera ere. Zino. Bira efektua, uraren efektua. Oia, macho maitia, ze ona. Zeratik montatzen aizoren bere gainean eta lehen... Ez? Auskalo. Aha, de gratis. Tan da tun tun din. Tan tan tun, tan tan tun, turu turu tu. Hori da, ez. Jihad. Zitalko lasai. Zertabil, presaka. Bideojokoaz gozatzen ari da. Mira. Combo. Mira. Bueno. Hau konboak. Hori un espero, Ni espero. G gabe gelditu gara, O gabe gelditu gara. Exceleko jokuaz oso gaizki, ze ez dut ezertxotara jostatu gaur arte, urte osoan. Eta ia apirila da, así que imagina. Gaizki, oraintxe bertan ematen dit, beharreko dituzkela 10 ordu astero,
joko guztia pasatzeko. Egin leike, bino, karo. Azken aldian daramadan arratsakin. Super Nintendorako uste dut 6 gelditzen zaizkidala, 6 joko. Txo! Sasi Mauler guztiz. Horietako bat Jagane da, bai. Jagane... oso zaila da. Jagane izango da... Ropi Rumpus. Sufrimendua. Zehot zaitu duen hemen, ez? Saiatu gara. Piztu besterik ez nuen egin. Eta hil ninduten lehenengo aldiz kontra jolastu nuen, baina azkarrago. Osea, kontran egin nun lehenengo aldia jokatu nuen, egin nun game over. Irurogei segundotan. Jaganen egin nun game over 30 segundotan. Jaio nintzen hilda zuzenean. Ez da broma, 30 segundo izan ziren uste dut, eta game over. Eta ni, bale, urrengo arte. Banana. Biziren bakarra zela pentsatzen hori. Guzti dakigu joko guztiak errezaira da oso zeltasun asmatu duen arte, hori da. Ze uste duzu izango dela zailagoa Dark Demon Souls? Osea, Demon Souls izango da segurazki PlayStation 3an jolastu dudan lehenengoa. Super Nintendokoa pasatzeitu danean. Demon Souls a la contra. Eta Ghost and Goblins. Ez nahu jo. Demon Souls ere zaila da. Uste dut farmeito tokatzen dela, Kontra asko zailagoa zirudien. A ver.
kontran egon nintzen asko desiente ataskatua. A ber, pentsa ezagun, gauzak ondo egin ditzagun. Uste, bueno, ez dakit delako zortea lagunok. Oso gaizki diseinatutako autorik ez dago... ez dago, zera, Dark Soulsen. Oso ondo pasan un bideo hori editatzen. Aha. Gertatzen ari da. Herrik asko. Bada garaia beste bideotxo bat egiteko, ez da? Zena azkatxo. Hortz egon, Urtero bat. Gehiagotan izango balitz. Urte bat pasada, ja da. Saltatu dut, zindagizut, saltatu dut. Baina, edukia sortzeko, eduki behar da. Zer esateko ez badut. Eta kazarra ingo dut. Nekatzen hasia naiz, Banana.
Tiritit. Zail zegoen ez nun saltatu behar. Ez zegoen salto egiteko arrazoi. Vale, eta gelditzen zaigu bosa. Uste dut, la bosa nova. Barbos. Barbos. Vale. Barbos. Esta orpeia jarri dut dara. Ez diote zer egiten. Baldi bikaina. Ez egit zer egin behar dudan. Berdea dira, bai, baina ez dut ulertzen. Farmeito tomatzen da. Ez dut atera? Ez dut atera. Game over. Game over datore. Ez dut hemendik atera. Nola erasotzen ditut berdeak? Ez dakit, uste dut azken gordetako partida itzultzen naizela. Ez? Ez que ez dut ulertzen zer egin behar dudan. Ez dut ulertzen zer egin behar dudan. Norbait, zuregan konfiantza daukat.
zuregan eta zure interneten nabigatzeko abileziaz. Ja, beti dut sorte txarra, Urrengo heriotzan begiratzen dut, bale. Zailagoa. Zenbat bizitza ditut? Bat! Lata.
beste bizitza bat, mesedez. Beste bi. Niri motela gogatzen dizkit, osea. Gehien, hombre, agarrau. Galdu dut. Oso ninguno lagu estrategia gehiago oso ninguno emakume izango ez da egiten da, baina guka Nintendo magazinen berriz gizonezko gisa aipatzen da Barbos. Una lagunduko dizula espero dut. Vale. Orduan gizon bezala tratatu behar dut. Vale. Osea, estrategia da inklusibotasuna transgeneroekin. Vale, a ver. Zon aldera botako dut, gizon aldera. Esto es un invent. Ezin dut itzulia. Ba, itzuli naiteke, venga. Hace susto. Ai, ama, eta ni hor jolasten. Beno. Barmeitu pixkat berriro ere.
Eta gero, zitalkok esango dit. Ah, klaro, ez duzu horrela pasatzen. Oraindik hemen. Hogei arte egingo dut. Egin nahien zabestate bat eta probatu zer gertatzen den game overrekin. Vale, urrengoa. Bi gehiago. Game overra. Po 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 po. Ya tú sabes el estate. 6 ordu ya, Eta jokoa principio 6 ordukoa da. Mentira. Total, orain pasako dut, lehenengoan, duzu. Claro. Zitalego batekin. A la primera pasa dut. Ya no la begiratzen dago.
Super Metroideko bosa. Justu. Ema. Zurbiloa. Pim pam pum. Mira, honek dauka French. Perfecto. Vale, eta hau emango diot anaiari. Honekin bestaldera jun nainteke. Eta goikoari lagundu. Azkar konpondu duzun, ez? Ez da oso segurua, sistema hau, nik uste. Hasi gara. Chorizo banana. Chaos Core. Hau izango da azkena. Bide ze guai. Sonic! Musika ere goi da. Ostra, komboa, Azken pixel hori. Azken pixel hori. Ai, ama.
Eta zaila antzekoa da, oso donkikona bestia hau. Ai... Historia zein da horrengoan? Ez dakit ez da zertaz dijoan historia, ez dakit historio bat dagoen. Bueno. Dexente. Dexenteko. Buffalo. Bideiarik ez. Beti agertzen da. Creepy Caverns.
Olmuş ya. Batengatik. Beste bat utziko dit. Bai. Engancho. Zagatik ez dut hortan lehenago pentsatu. ¿En serio? ¿Hasieratik? Abracho. Bajo en la leche, acá un autoki berean.
Ez dut uste hemendik izango denik. Mendi da ordea. Hemen da. Sí, hombre. Ah. Ostra, kostatu zaigu, eta total, orain ez dut lortuko.
Nola izan liteke hau? Sus kostatu zait. Txurira sartzen bazara. Dut irakurri bino bai, alako hori zen. Pixkat nago, baina tira. No. Erori naiz trampan berriro. A ver, denme, pentsatu. Hau izango da azkeneko mundua. Uf. Engainatu garete. Ez daukat aukera, honekin jaizten. Kagoela letxe berriro ere. Gutxi irauten du, Zaila pentsatzea. Nire guztu ya nekeak irabazi nagoela. Barkatu, ikusi zu nola jetxi den. What is this zerrikeri?
Bikain. Ez dakit horbean zeo zer zegoen, baina ikusi dudanan antza hori zeukala, esan dut na. Eta norbaitek esango dit zein den logika zera tximista horien biktima ez izateko abisatzen dizu non eroriko den. Abisatzen dit non eroriko den. Adibidez hor, abisatu dit non eroriko den. Nola abisatzen dit? A ver. Goikoa erortzen den tokian, erortzen delako. Egia esan ez. Bueno, tximista pixat injustizia dira,
Bai, eguneko egun jokoa, dena errua da, hemen ez dago ezer gaizki, perfektua da. Guztiz, perfektua. Hori ez dut ikusi. Hauen gainean ez da erortzen, adibidez. Eskerrak tortura hau amaitu den. Ez, filmistak ez dire hoien gainean erortzen. Ez dire, ausartu ere egiten, makurtu zeus. Bai. Hemen ez dago ezer orduan, ez. Mendik etxineik, ze ondo egina dagoen, etxi zaitezke hortik. Baina ezin duzu dugu. Egin dit ba, zerrikeria. Peka horria direz, ne? Peka horria diren. Zei bestatea badator, Sumo euskaraz daudela. Pasan nahi baditut. Ez, sumo beraiek egiten didatela. Ez un ulertzen zergatik, pentsatu momentu baten igual ez zinela nerekin ari. Bai, dekita ipon. Bueno, orain farmeatu beharko nuke, baina probatzearren
dut nire moioa amaitu dela. Eta ez ditut txisteak ere ulertzen. Beste bizitza irabazi dut. Bai ama, zigortuak. Bai, gorde dudan azken tokitik ez? Gorde dudan azken tokitik. Farmeitu pixkat. Hogeiraino berriz. Eskerra farmeatzeko tokia aurkitu da. Toki hau hasierako lehenengo pantalla da. Lakeside Limbo. Ez berdina da bide batez, Dixik gutxiago botatzen du Kidi. Kidik indar gehiago dauka. Bai, hogeia da. Naiz konturatu. Karreiatu, berda. Eta lotxa, Txisteak ez harrapatzearena. What a lodge.
Krokodiloak dira. Baina ulertu zaitut. Ostra! A ber, serio jarri barra dugu. Serio jarriko gara bada. Ezin dut hori erabili, saltatu behar dut zuzenean. Zenazka ematen diaten. Egunetik egun. Dudara mate oinetako hori. Buaaaaaa. Gainean jarri behar nintzen. Bultatzeak horrez du balio. Entonces, no se vale. Gustatuko litzateke ikustea nola egiten duten pantalla hau. Nola egiten duten pantalla hau de speedrunnerrek. Ze batzutan rebote horiek ez dute zentzurik. Ziur vertikalki mugitzen edo pasatzen dutela nola bai. Vertikalki mugitzen. Bai, nola bai pasako dute.
naiz iristen, osea, ez da iristen pertsonaia, ez da iristen. No se irista. Saltatzen du gutxiago hor. Zutunduko naiz. Pantaia mugindotzat despertuekin pasatuko dutela espero duzu, baina gero ikusi eta zure zarkatuz jokoan maila gaitzen dutela, pentsatzen dutela, edo olako zeuzer, ja. Seguro, ingo dute mierdaren bat. Pantaian azpitik pasata edo gainetik pasata edo euskalo. Pasako dut? Saltatzen dute gutxigo, tio. Speedrunner zikinak zen azka. Batez ere F0-ak. Slow run da hemen egiten duguna. Ez da ibiltzen. Altu egi dago. Sobratzen zaizkio 5 pixel. Hostiak. Horrela pasako dut segurazki. Qué prostitutos, es que qué prostitutos. Ez da pentsatu eza de cabezera pentsatu behar duzunean, vale. Ez du funtzionatu. Igual ez naiz nahikoa tximinotu.
Ia. Oraindik guzti hori geratzen zait, seguru azkena zela bino juntzaitezte pikutara. Pagak hundios pasatu behikoz. Oraingutan bai, pasako dudala. Ai, ez, behar nuen bestea. Zango ja zergatik orain pasaden? Ez da nere errua izan, kasuntan. Increíble, nola? Zati hori ja egiten duen speedrun bat izango da dituzela. Venga, The Last of Us. Ez dut begiratu behar, ez dut ezer egin behar. Ken bizitza! Gutxiago saltatu dut. Ez orain, azken bizitza, The Zero. From zero to hero. Zeroran egon. Ah, claro, indudalako save state hori. Bueno. Cago en la leche.
Hormal, dena mal. No. Tiribiribiribiribiri. Ai, amatxo maitia. Bueno, gehi moderno. Toki beran nengoen, Zema bizitzan ditun? Bost. Ez bostekin hasten zera orduan. Bueno. Onartzen dugu. Eta listo. Onartzen dugu. Ez gaude maiara. Eta kitxo. Zerraten hasia naiz, Jokontako arerio okerrena. Ostia. Bai zitalko bai. Eta oso nekatu nago ja. Naiz gai pantalla bia atragantatu zait pilo. Gurutzatu zait. Gurutzatu zait guztiz. Zer egin behar duzu zitalko? Zer tokatzen da gaur? Ez gaitzatu beste fortunate son batera zigortu. Amnesia, naiz oroitzen. Hostia puta. Zenbat aldiz pasa duzu amnesia ja?
Ez, desientetan induzu amnesia, ez? Edo berriz hasi zera. Nerekin aldute. Ah, the bunker. Amnesia berria. Nik pentsatzen nun Donkikon gaur amaituko nula. Ostra! Baina ez dakit gai izango naizen. Ja, iritsi gara puntu batera nun pantalla hau da mitiko bihar goizean hartzen badut pasatzen dudala lehenengoan. Bihar goizean saiatzen banaiz pantalla hau egiten dut lehenengo saiakeran. Zen azkar hartu diedan bitxo hauei, tio. Desesperatzen ari naiz. Ez dauka kontinua ere, ja. Baiztera, duzu sinesten. Zenbat zabor kaxo ireki. Ostra, pasado dugu behingoz txikito. Bazen garaia. Osus. Zer ordu dire? Zenbat daramat zuzeneko bederatziak hila, hosti. Zenbat daramat zuzenekoan? 5 ordu terdi. Norbait
Begiratu zenezak aberazkeneko mundua den? Ezin dut altera jun. Dago kontrola invertitua. Osa, kontrola dago alderantziz. Ezkerra da eskubi eta eskubi da ezkerra. Baina hori bakarrik guretan. Gauza da ekaitza, nera matzala hilabeteak jolastu gabe. Orduan, pues toda la vez. Ezakit norbait, entzun nauzun, nio gustatuko litzaiake jakita, azkeneko pantaila, konpentsatu behar dut, bai. Bai, ala ez batekin balio dit. Mierda. Hor neukan. Beste mundu bat dago gazteluaren ostean. Bale, orduan deskantsatuko dut hemen. Hemen utziko dut, gorde berriz, eta zitalko hasi da. Zitalko hasi bada, zitalko lehenera nijoa. Hasi da, bale, ba ingo diot. Zitalkori oldarraldia. Zuzenekoan dago, baina kaka egitera joan da. Serio. Seriously. Egia esan, deskantsua behar dut, ze gehiagizkoa da. Bueno, benetan, burua super nekatuta daukadalako. Bestela jarraituko nuke. Denbora luze behar izan du. Binitzuli daia da, a ver. El zitalkos. Amnesia de bunker. Bunkerrera jundakak egitera. Bueno, hau sarratu ingot. Amnesia de bunker. Bunkerrera jundakak egitera. Bunkerrera zunde bai. Ei! Bueno, hau sarratu ingot. Eta... Kriston mokordoa. Kriston mokordoa, txo. Bueno, ya. Venga, hostias. Play. Ondo umizte zuie horrek kaseta. Puzlikaz. Mokordua ontsekin gune. Haupa, doble mauler, eskerrik asko raide gaitxik, aspaldiko. Sortxi orduko bizia dibota eta gero. Oldarraldia, jaun Andreok. Haupa, gaitz,